Zeitfest gaztea. Zebi lamia eseri zaizkigun orain aldamenean. Bat goizetan guana, maiz etortzen dena. Ai, ja familiakoa. Eta beste ere, ojo, kontuz arrastoa oso jarraitu beharrekoa. Kontuz, bestea gaueko bealdea saioan, hortxe ari da, kontuz. Batetik Eusko Printze, arratsaldeo. Arratxaldeo. Eta bestetik Alai, hola. Kaixo, Alai. Bikote. Oso pozik. Zuek hemen gaur egin beharreko gauzarik importantena, esango dugu. Kobratzekoa. Zekero ere gauza garrantzitsuak egingo ditugu, kobratzekoa egin duzu ea. Bai, oainak hau ja absoluta gratis. Eta zer moduz? Ondo. Guainik iriki gabe. Horenik ez diogun kortxoak endu. Baina jendeak kantatu duzuekin, dantzatu dute, bai, perreatu da, emankorra izan da. Hasieran pixkat beldur ginen, karo, magoa zan gure aurretik, eta gero ni dick pic, klaro, no? Kontraste handia izan da. Nola, barkatu? Bai, hasieran mago bat zeon, El eder magoa. Te lo juro. Hau ez da broma, penetan. Bai, eta gero... El eder magoa, eta segidan zue. Bai, expliku. Zuen magia egiten. Lamiak. Bakoitzak bere magia, zu. Izan da magoa, zanpantzarrak eta gu. Eta kuriosidade bat. Publikoa berbera izan da edo kanbiatu da? Ez aldatu da. Hola, 2 minututan, den aldatu. 2 minutuan publikoak egin du tantatatxan, eta hori ere magia balitzen zela kanbiatu egin da. Baina, arratsaldeko garai hondan, orain zuzenean 4:29 minutu. Zuek, orain bukatu berritan zatozte, garai hontan nola egoten da publikoa? Barkatu? Ez delako gauza bera, gauerdian jo, esate baterako, gauean ordu txikitan aritu edo orain. Esan deuna, nik adibidezen un espero, karo, magoa eta gero, pues nire un pixka, pues bain txisteratik eta bar nahi. Baina ez da aldatu inda publikoa, eta etorri ja horre, Guaminet, barkatuko diazu pila bat, baina, bueno, zuk ere badakizu, egon naiz demora asko, Tolosako ñauterietatik hemen irratian lanik egin gabe. Bai. Enaiz ezertaz enteratu nahi eta, izan dira opor fisikoak eta mentalak. Bai, ondo. Ze puntutan dago Totosaki? Hombre, estrenadísimo. Hombre, neria eginda ja. Zurea, jazta, kobratzeko egin duzu ja. Bai, fisikoa eginda. Baina, diskoan aldetik, urrengo aurrerapena ja goiz etorrikoa, laizper. Eta diskoan aurten hoi fijo, baina ez da bai da dago uda aurretiko gero. Baina, bueno, merchandising, etxeko lana jarriko dizkiogu bideoklipa ikusten, porque da zoragarria. Bueno. Ze tirada, ari da edukitzen tirada, ez? Bai. Nik entzutut izena bestiarena eta geratu nez pixka. Tu bakizu zer dan Playboy eta interview? Zer den? Bai, bakit. Hoi da light. Bideoan onduan. Zure bideokliparen onduan. Ados. Eta aurrerapen esan duzu, beste aurrerapen zikar da datorrela, noiz edo... Maiatzan, fijo, da kolaborazio bat da, mutil batekin, Barcelonakoa, La Bendición dao, La Bendición Records. Osa que, bueno, bakizuen naizela pixka, naizela eusko popera. Naizte jo maliantera. Euskal Lamia, zara zu. Euskal Lamia. Ametxetan bakarrik. Bale, bikain, hori Eusko Printzesi dagokionez eta aldiz. Maite ditut udaberrian, agertzen diren lehen loreak, zeruak urdinak bilakatzea. Alai, zu ere zatoz, justu aste hontan bertan, epe bat argitaratuta. Bai. Juka! Bai, hoxe. Eta nik badakit gure saioan telebistan ere izan da. Gozari. Horrek ego Amerikena esan nahi du, edo bada esan molde bat, tomatu juka! Bai, tori zure juka, oso zorik, eta pixkate mezu hori helarazi nahi ezan duzu. Hablamos de... Es que no defino. Toma tu yuca. Toma tu yuca. Bueno, ez dakit, zehazki zesan nahi du. Bai, den plan tori. Tori musika, tori caña. Hori, ahí va. Toma tu yuca. Vale. Pero rollo sexualean yuca no... Bueno, nahi zumezela ikusten. Nahi bali baduzu, horre ere balio lezake. Quiero yuca. Bai. Toma tu yuca. Hasta azken honetan iritsi da, eta ze harrera izan du, edo nola? Osona. Bai. Jendeak alaitasuna hondikin hartu. Bai, divertigarria da. Ez que zu ere alai zara. Zer da, alai egoteko disko bat, dantzatzeko, abesteko, zertarako da zure epea? Nik uste dantzatzeko. Dantzatzeko da. Bai, gehien bat. Baina igual logelan bakarrik dantzatzeko bai, Baita. Ez da igual hainbeste... Balio, bai, eta txalden, ondartzan, baita. Batzeko Oskarreko espitxa hor zure logelan. Que chulo. Adibidez. Bueno, hemendik aurrera ze plan daukazu, Zeitfest gaztean gaude. Ja disfrutea, Oraindik ere gau gaztean. Nire urrengo pausua espero izatea, Oskarretan esatea, Pedro. Baino, a ver.
Oain zinema gintzen hasiko naiz, baita. Bai? Eske hori ere galdu egin dut, abai, Bueno, berria da, baino lasai, cameo bat. Zinema gintzan hasiko zara, osea, peli batean aterako zara, edo? Actriz. Bai, kola, hor nago, baita. Ah, vale. Gaztean, Feizfesten, pelikula batian. Toki denetan, behar den bestela. Errenazimenduko. Totosaki orain du barba, claro. Claro. Alaizu musikarekin normal imaginatzen dut, ez? Bai, ni nire bide hortan. Eta hemendik aurrera, ez dakit 2024ak zekarriko duen, ze asmo daukazuen, ze intentzio. Ba, aldan kontzertu gehienakin. Bai. Joaren apet. Guaingoz ez, Aurrera izten egia, baina etorreko ja. Vale. Bai. Horrelakoetan esaten da, kontratazioa zabalik. Baita. Ez? Baita ere, vale. Bai, nahi durantzako. Zuk minet jo nahi duzu aurtengo dan, ibiliko zara? Ongo naiz, bai, ja bazkat fetxe batzuk, osaz di atea baindik, baina... Euskal Herrian edo kanpo ere bai? Peninsula. Peninsula, oso handia da, duzten da zabala, vale, geratu horrekin. Peninsula oso. Vale. Eta bukatzeko, Baina zuei Euskadin agur ere. esateko, eske nik ezin dut ezer esan, baina, 7 eta 13 sorpresa bat egongo da. Zagit enteratu zareten bai. Arratsaldeko 7 eta 13 minutuan exactamenteki, hemen Aztilen estenatoki nagusiko pantalla erraldoian jarriko dute bideo bat. Nondik handoan bakigu? Pello reparatzen izan da eta esan du, da zerbait aurrera begira. Bale. Claro, movida, lehen hauei ere esan diren, movida da, nik ja bideoa ikusi egin dudala, ze filtrazio bat egonda. Bai. Gauza bat oso importantea. Bideoa ikusten duzuenean denok, gogoratu abesti honekin. Eta ez dut gehiago esan. Ai, vale. Ezagutzen duzuen? Jode, alairena da. Zurea da. Bersioa da. Esaten nuen, eski, a ver si va a ser la única mona. Da, betagarriren euritan da bakoitzeak mitikoane bersioa da. Besterik gabe, hortxe utziko dugu. Zuek, mesedez, akorda zaitezte abesti honekin, bale? Vale. Gogoratu abestiarekin. Oimikote zer parranda edo... Pixkat bai. Hemen geratuko zarie. La botellita esa irekitzen. Claro, deskortxatu hori behar, da. Eskortxatuko duzue. Honekin, ondo pasa, eskerrik asko. Disfrutatu, Eskerrik asko. Zeitfest Gaztea.